Denak esan txintxo, Hortxe, bueno, hau da, kuadrilla. Poza ematen duen sofa horren betea ikustea. Bai, erra da. Poza ematen duen, bai horixe. Bueno, azte kuadrilla, Ainoa, Eneko, Amaia, Ane ongi etorri denoi, Berrogeita bi ikuskizun, berrogeita bi emanaldi esan dugu okerrezpalin magaude, futbolistak eta kejati izan dira, zaintiratuak eta gainkarrak eta zuek alakorik ez duzu izaten, Ainoa? Bueno, ni guain oso dantzari aktibo ez nago, Piskata atzeko lanetan nahi naiz, oi bilak bila dantzari. Beraiek ez da behar bada, baina horiek gaztea dira, ez da? Bueno, baina izatetxeu, izatetxeu. Gutzat momentu da urteko momentu lanpetuena, eta bain gaudela pixka prestatzen udara honi heltzeko. Eneko, berrogeita bi emanaldi formatu ugaritan, batzuk sorkuntza propioak, ikuskizun propioak, beste batzuk agian kolaborazioak edo bat eta bestearekin. Zuen agenda kuadratzen duen genioa zein da? Bai, zu? Bai, ni naiz, bai. Zu zeu? Hoi, estel bat hartu, eta handazkaudenak orduteik eta anak kuadratzen ibiltzen gana, eta uda hontan baditxego alako momentu magiko batzukin beharrak, egun berdinen bi emanaldi eta ber nola moldatzean. Bai. Amaia, 50 urte ditu Oinkari dantza taldeak, okerrezpalin magaude. Zuek jaiotzerako dagoeneko bazeukan ibilbide sendo bat, ez da? Ni jaiotzeako hauek ja emanaldi pila errain da, azke, bai. Eta zuretzat, zer da Oinkari dantza taldea? Oinkari, ni txiki-txikitatik hasi nintzen Oinkarin, da oain arte tope gabiltza. Udararo, urtentzearre baita emanaldi pila bat eukitzeiteu, eta azkenen, pasioi, islatzeko aukerak emate izkigueneko, eta hor txibiltzera. Bai, ane, gainera, zuetzinen jaioa, baina Oinkari sortu, egun berezi batean sortu zen. Bai, Franco hiltzan egunen. Egun berean sortu zen? Ala esateko ebintzat. Ala esaten dute? Bai, egun hori, lehen bilera ezarria zuen, eta kasualidadiak gertatu zen koinziditzea Francoren eriotzakin, baina bai, ala izan zen. Geroztik egin duzu dantza Franco, ez da? Zu herria, asko, Bai, ez da? Nik ere banuen lenguzu bat, Egun hortan Franco hiltzenean jaiozena. Oso ongi. Zema lagun zabiltzate, Ainoa, momentu hontan? 220 lagun nola. 220 lagun? Bai. Dantza eskola 3 urtetatik hasi eta 50 urte bitartea, 220 lagun, bai. Bada, kuadrilla ederra, Eneko? Bai, urtez urte antolatzen ditugu taldeak, eta, geho ja talde nagusia izango litzakenan, hor, ibiliko gara 50 bat dantzari hola, ikuskizun hauek egiten. Baizu, eta zuek gazteak zaretela izan dizue pixka bat ez dakit udaran, ez dakit pereza pixka bat ematea do, hainbeste dantzatzea do, ez? Horta batxu geha. Bai, horta batxu geha. Gu beti nahi dut deskantzatu zuek. Bai. Zuek beti nahi dut zuek. Gehiago, bai. Ratzetik lan bat ere badao, dena ez da dantza. Dantzak ekartu beste bigarren joku bat ere, eta parrandako tartetxoa ere beti sortzea. Emanaldi egin, eta gero, ospatu, ze ondo atera da, eta hori da. Hori ondi dago. Hortara apuntatzen naiz. Amaia, Amasa Bilabonan dago agian kokatuta, ez da, Oinkari dantza taldea, baina inguruko herri askotako jendea hurbiltzen da. Bai, ingurukok, eta ez da inguruko ere, bai, bazkau batzuk Bizkaiatik etortzeian. Bai. Bai, soperatik hain zuzen. Beraz, badauka hor erakargarritasun bat, ez da, Bai, nik uste azkenengo urtetan asko azaltzen nahi gala, telebistan, emanaldi asko iten nahi geha, eta nik uste horrek jendei asko tiratzen jo. Gogoa ematen du, Guteko egia da. Bai, noski. Niri bola jotzen zita. Hori ikuste dutxarekin. Oso azkar da, bai. Zuf, meritu errazute. Zuek nola hasi zineten, Eneko esate baterako? Zu Oinkari nola hasi zinen? Ni hasi nintzen herriko dantza ikastarotan lehenbizi, eta geho ja Oinkarin eman nuen pausua 15 bat urtekin edo. Eta, lehenengo 6 bat urte izan zian bizkan ere dantza munduan murgilduta erabat, horta bakarrikan, oso urte harrak izan zela. Baina geho ja pixkanaka, hasi ginen ja gure responsabilidadeak hartzen, eta taldea zuzentzen pixkanaka, eta pixkanaka azken urte hauetan beste tare batzutan abil dantzain beharren. Eta zuek, besteak beste Ainoa ezagunak egin zarete, zuen ikuskizunen kalitateagatik, ez da? Eta adibidez orain IK teatroarekin ere ari zarete gazte ikuskizuna egiten. Zer da? Zer da gazte ikuskizuna? Bai, nik hor bi gauza ipatuko nintuzke. Nik uste, oholtzan ezagutzea gaztea korrontzik eman gaitula. Korrontzik esker ingeala bilagunatik atea gehala, ez? Eta poliki-poliki munduan zehar zabaldu.
Eta bigarrena, estenaratze hoi, dramaturgia eta gorputz hizkuntza hoi ikasi dugula teatroi esker, agurtzen egin txaurra gai eskerra zuzen. Eta orduan, gazte ikuskizuna da, gazteek beraien kejetatik edo beraien kezketatik sortutako ikuskizun bada, gidoia beraiek, dantzariek beraiek indute, eta agurtzanek lotu ditu, eta orduan gazte ikuskizunean erakustea, gazteek gaur egun dauzkaten kezkak. Amaia, zuk parte hartzen duzu, ezta? Ikuskizun horretan. Ez da euskal dantza tradizionala edo hori bakarri behintzat, zer gehiago da? Ez, agurtzan beti saiatu izan da tradizioa, oinkariko tradizioa oinarri hartuta, gure erosotasun gunetikan atearazten, da, dantza modernoare bai sartu dugu gazte emanaldin, eta baita ere testu pare bat ere bai, eta hoxe. Esate baterako hip-hopa eta elektronika, ez da? Bai. Nola uztartu dituzu horiek? Bai, gutxi gora bera, musikare bai, Little Martin DJ-akin iteiteu emanaldik, eta bere musika eta gure dantza tradizional moderno horrekin, zeozeitea lortu du. Eta ikusleak zer ikusiko du, oholtza gainean? Ikusleek, askok esateue inpaktatu itxeiela, inkari ikustea jun, emanaldi nahiko desberdina da bestetatik konparatuta ez da, baina, dantza tradizionala eta modernoa, eta iruditan ikustea zerbait, eta uztartuz, gazte sortua. Zer gustatzen gehiago, dantza tradizionala edo modernoa? Gu beti izan oso tradizionalak, baina modernoa egiten den, zerbait diferente, ez da? Zerbait lortu dugu, bai. Hor dago, arrakastaren oreka horretan dago arrakasta, ez da? Gazte ikuskizunari buruz gehiago jakin nahi dugu, ikusi nahi dugu, hementxe bideo polit bat. Epa, hortxe ikusi dugu. Oso polita, desberdina, esan duguna. Desberdina. Hane ikuskizun berri bat ere baduzue, Errotan, oraindik estrenatu gabea, uztailaren 16an estrenatuko da, eta bilagunan uztailaren 22an, Madalena egunean. Zer da Errotan, Hane? Azkenengo emanaldia indauna gazte izan da, ikusi dugula oso diferentea dana, eta hain berrizingo dugu atzea buelta bat, eta izango emanaldi bat, erabat tradizionala. Erabat tradizionala. Beraz, hor, eneko badago intentzio bat, ez da, alako atzera begirada bat, edo erroetara hitza berak esaten duen bezala? Bai, nahi genuna da pixkat, atzera begiratu batin, gu adibidez dantzatzen genuen garaiko dantzoiri heldu, eta gaur egungo dantzari hauek gure aldean askoz prestatua daudelako, bai beste disiplina batzu jaso dituztelako, eta berze emaitza aurkezten den. Ainhoa, 50 dantzari kasu honetan oholtza gainean? Bai. 50 dantzari, 8 musikari? Hoi da. Emanaldi honetan musikak ere garrantzia izango du, eta pixkat josiko una emanaldia bea, Juan Cruzik erabidekin dako poesia izango da, poesia erretzitatuz jongo dia musikarik, eta hauek, dantza jaen ingo, Apropos sortutako poesiak dira, emanaldirako? Bai, emanaldiako sortutako poesiak dira, bai. Eta 50, hor, esaten den bezala, dena aterako duzu mai gainera, hor ez da inor geratuko etxean. Egun hortan ez da bigarren emanaldirik itxik. Polita, 50 dantzari denak elkarrekin ikustea, hori handia da, ez da? Pazientzia handia. Pazientzia, bueno. Eta prestatzen dituzunean emanaldiak eta hola, koreografoak eta... Zuek be dantzeriok aportatzen duzue? Hau da, itzaten da igual lantzen ari zaten bitartu, hau sartzen badugu edo bestea sartzen badugu, adibidez gazte bezalako obra baten? Guatzat atrebitzen ezer esatea. Edo ja, eginda dator, hola izan behar da. Ez, normalen bakoitzak gure iritzia emate dugu. Hemen txarku beste ondo. Askotan kexak izatea, baina bueno. Eta improvisatu daiteke zuzendari bezala, bai? Zerbait? Bueno, improvisazioako leku gutxioten. Bai, hori nahi nuen jakin.